Edesako langile talde batek bideragarritasun plan bat egin du konfort lerroa, hau da Basauriko Edesa eta Bergarako Geizer bideragarri ikusten dituztelako. Planak argi uzten du nola Geizer eta Edesa bideragarritasuna duten, baina oraindik ez digute aurkeztu. Gaurko agerraldian langileek ez dute bideragarritasun planaren xehetasunik azaldu, ez da horren berri emateko datarik ere. Langileek esan dutenez izan dira konfort lerroa erosteko eskaintzak, baina hori ez da nahi duten irtenbidea, euren ustez horrek enplegua galtzea ekarriko lukeelako. Bideragarritasun plana martxan jarri ezkero ostera lanpostuei eutsiko liekete. Mondragon korporazioak eman dizkie bideragarritasun plana egiteko baliabideak, bestalde, bi langileri besterik ez die eskaini taldearen barruan birkokatzea. Bilboko Justizia Jauregiaren aurrean aldarrikatu dituzte gaur euren eskaerak Edesako langileek. Gero Jaurlaritzaren egoitzaren aurrean erakundeen parte hartzea eskatu dute konfort lerroa berpizteko.